Hizkuntza erabilera neurtzeko besteak beste kale neurketak egiten ditugu, baino kalea zenbat aldatu da azken urteetan, azken 30 urteetan, desente eta hain zuzen ere bi kontu horien artean ze lotura egon daitekeen aztertzen ari da Euskal Herriko Unibertsitateko Arkitektura Saileko irakasle eta ikerlari talde bat. Soziolinguistika klusterra ere tartean da eta hain zuzen ere abia puntu moduan dituzten hainbat gakoren berri ematera etorri dira gaur Irati Otamendi eta Koldo Telleria. Ongi etorri gurera. Eskerrik asko. Bueno, gai interesgarria, zein da zehatz soziolinguistika klusterrengandik jaso duzuen proposamena edo ideia, neo duzu Koldozu? Klusterretik aldatu ziguten duela 3 hilabete edo ea kalean nola aldatu zen azken 30 urteetan, ikusirik beraiek 30 urte damazkitela neurketak egiten, entzuten jendeak nola eta zertan hitz egiten duen kalean. Eta ikusten zuten hizkuntza ohiturak aldatzen doaz, baina kalea ere aldatzen doala. Eta horrek lotura eduki zezakela. Orduan galdera hori bota ziguten. Eta kalea asko aldatu da, hori badakigu zertan aldatu da Irati? Bueno, aldatu da, fenomeno ezberdin asko izan di, ezta, tokiko aldaketak, baina kanpotik datozenak ere, edo fenomeno handigok. Eta aldaketa hori guk ikusten ditugu, batetik globalizazioan aritik edo datozen eraldaketetatik, turistifikazioak ekarri dituen eraldaketak eta bar, baina azken baten hitz egin dezakegu aldaketa fisiko batzuk bai izan diela, kaleen egituraketan edo gure hirien egituraketan hobeto esan da, baina interesatzen zaiguna da ikustea ze lotura dagoen, zer dakarren horrek, ze horrek nolabait dakar kalen dabiltzen pertsonak beste batzuk izatea edo beste pertsona horiek beste modu batera erabiltzea espazio hauek. Orduan hor daukegu, ez? Gakoa hor da. Bueno, kalea duela 30 urte gehiago erabiltzen genuen, ezta? Mugimendu sozialetako eta topaleku bazan, orain denbora gutxiago ematen ote dugun kalean, irakurri duzuen txostenean, besteak beste? Bai, orain gehiago mugitzen gera, gutxiago gaude, egonean gutxiago gaude. Baita ere, jende guztia ez dago kalean, ez? Gure hirietako zentruetan eta pixka bat emandan merkantilizazio eta kontsumo ohiturak ere kalera atera dira, eta baita ere lotu da nivel sozial bateko edo maila ekonomiko bateko jende bat bakarrik egoten da segun eta hiritako ze gunetan, ez horretarako prestatuta daudelako. Gero genero arteko desberdintasunak ere badaude, ezta? Ez dugu kalea berdin erabiltzen, emakumeek eta gizonek zertan dago aldea Irati? Hori da, gaur egun oraindik ere nabarmena da lan erreproduktibo eta produktiboetan, nortzuk gabiltzen, eta ohikoa da lan produktiboetan diruaren truke egiten den lan horretan gizonezko gehiago aitzea, eta zaintza edo lan hauetan emakumezko gehiago. Horrek eragiten dona da junetorrik, irin edo kalean egiten dien junetorrik ezberdinek izatea. Ohikoa da oraindik ere gizonezkoa etxetik lanera eta bueltan zuzeneko ibilbideoiek egiten aitzea eta askotan kotxez, eta bestalde emakumezkoen edo zaintza lanetan ari dana, aiuko da atera etxetik lanera doan bidean enkargu bat egin edo tarten umek jaso, eraman, merienda, olako kontukin. Orduan, junetorri horiek kalearen erabilera intensoa izan daiteke zaintza lanetan ari denena. Bueno, nire aipatzen zuen txostenetik irakurritako zenbait gako ez, seguru jendeak konturatuko dela holaxe gertatu dela. Kalearen merkantilizazioa, espazio publikoaren privatizazioa, zerri buruz ari gara? Bueno, hori, guain pandemian ondorenak garbi ikusi dugu, ez? Terrazak hartu dute kalea, eta pertsonak genuen egoteko toki bat ordainpeko toki bilakatu da, ez? Publikoa eta denon artean eratu eta antolatu dugun espazio bat erabilera pribaturako eta ordainpeko erabilerarako erabili da, ez? Eta fenomeno hau, terrazen fenomenoa ez da oso zaharra, ez? Oain dela 30 urte zeuden terraza konparatzen baitugu gaur egun daudenakin, eta are pandemiarekin egon dienarekin, ez? Ohitura aldaketa handia daude, ez? Eta hori, hiri zentro guztietan eman da, bai Euskal Herrian, baina baita ere mundu mailan, ez? Zaitenen hiri zentroak, zentro komertzialen ohitura ere etorri delako, eta nolabait ere hirietako komertzioak
konpetitzen du zentro komertzialen espazioekin, eta orduan zentroak ere hiri hartzen itxura hori, zentro komertzialen itxura hartzen nahi dira. Bai, eta bestetik azpimarratzen zenuten lokalak hustu egin direla, eta gazteek ere lokaletarako joera hartu dutena, hor sozializazioa, sektorearen sozializazioan ere emango ziren aldaketak horren ondorioz. Bai, hor aldaketak azkenen, komertziaren ikuspuntutik ikusten du lokal hutsak, horri bidatzen badiogu, azken baten koldogia aipatu du, merkantilizazioak zentro komertzialen itxura nola hartzen nahi dien, eta da, kanpoko komertzio edo, kate handi hauek edo nola datozkigun baita, eta bertako tokiko komertzioa, edo internetekin ere bai, tokiko komertzioa indarra galtzen nahi da, eta hortik ikusten dugu lokal huts horiek nola sortzen doazen, geroz eta gehiago, eta bereziki gune batzutan. Eta bestaldezuk esaten zen, eta horre dakar, igual, egunerokotasunen lehen zebilen jende hori, ez da kale horietan ibiliko, eta aldiz gazteen kontukin, lehen kalen zebiltzen gazte horiek, lokal huts horietan igual, horietako batzutan, barrun daude. Orduan, aldaketa desientekoa da. Galde aldatzen ari da, gure erosketa ohiturak ere bai, harremantzeko ohiturak ere bai, ze pisu dute hemen harreman birtualek, ze gero eta garrantzi handiagoa dute, eta horrek ere gure hizkuntza ohituretan badute eragina. Seguro baiet, eta gure kontsumo ohituretan, eta da toki bat oraindik sartu ez geana, baina sartu beharko geana, eta azterketa hau aurrera baldin badoa, eta sakontzeko aukera baldin badagu ikerketa honetan, momentu baten ere heldu beharko diogu sarean gertatze denarik, ze sarea da zenbaitentzat edo jende askorentzat errealitate berri bat, denbora asko pasatzen duena bertan, eta harreman sozialak bertan ematen dituenak. Baita ere, bere pertsona eraikitzen duen toki bat, eta jendea ezagutzen duen toki bat. Arraro egiten zaiguna hirigintza aldetik eta espazio publikoaren defendatzaile sutsu geran aldetik da jende hori espazio publiko erreal eta fisikotik aldendu egiten dela. Onurak ere badauzka, espazio publikoan zaude toki batean, baina beste toki batzutan ere egon zaitezke momentu berdinean, eta aldagaiak eta aztertzen goazenean sakonduko dugu, zertan ematen gaituen. Azkenengo galdera bat edo aldaketak berdinak izan dira herriaren tamainaren arabera, Hego Euskal Herrian, Ipar Euskal Herrian, landagunetan, hirigunetan, horre badira berezitasunak edo? Egon daitezke? Noski. Berez, izatea ere, ezaugarri propiok ezberdinek dituzten einen, bai eskala ezberdineko edo hori, lurralden hirigune nagusi edo herrixka izan, ezaugarri propio horietatik abitutaia abiapuntu ezberdine da, eta iparralde eta hegoalden ere, funtzionamentugatik ere ezberdintasunek ematen die. Orduan, eraldaketak, bai, ezberdine die. Eta batak bestei eragiten dio baita, hiriaren eraldaketak eta hiriak hartzen duen eremu handitze horrek eragiten dio herriari eta bueltan, orduan, baina horre ere badaukeu, sakondu beharreko kontu pila. Azkenen bizimoduren aldaketa bada, eta bizimoduren aldaketa gaur egun ja lurralde osoan eman da, ez da hirietan eman da fenomeno bat, baino tokiko nortasunak oraindik pisua dauka. Merkantilizazio honek eta globalizazio honek dakarkiguna da denak berdintasunera jutea, baina tamainaren arauera herri txikia izan, handia izan, oraindik tokiko nortasunak pisu gehiago dauka herri txikietan, eta naiz eta herri txikietako bizitza asko ere hiritartu den, eta mugikortasun asko eta kotxeen erabilera handiak eta eman dian. Baina nortasunaren izaera gehiago mantentzen da herrietan. Hemen kontua da orduan kalean egiten ditugun erabilera neurketak, euskararen erabilera neurketak, pixkat alderatzea beste aldagai hauekin, akaso orain arte kontuan hartu ez ditugunak, eta hor ulertzea zer gertatzen ari ote den, hortan eragiteko, pentsatzen dut? Ez bi zentzu dauzka klusterrak egiten dituen entzuketa hauek, dauzkate informazio bat hizkuntzaren aldetekoa, eta beste informazio bat espazio publikoan nor dago, noiz dago, eta norekin hitz egiten du. Eta uste dugu espazio publikoaren izaerak, formak, nundikan antolatu den pertsonen harremanetan zer esan handia daukala, baina baita espazio publikoa diseinatu nahi baldin badugu ezagutzea pertsonak nola harremandu dian eta azkeneko 30 urtetan nola aldatu den bere hizkuntza ohitura, alegia bere harreman gaitasunak edo kopuruak, emakume gehiago dago kalean gaur egun edo orain dela 30 urte.
hori alderatzen dugu komertzioarekin, zeharreman daude, hor oso datu interesgarriak eta uste ikasketa handia jasotzeko aukera ikusten dugu. Bueno, hipotesi fasean da, honek mereziko luke sakontzea, ikertzeko prest zaudete, zer da behar duzuena alde batetik finantzazioa, pentsatzen dut, eta bestetik markatuta duzuela ikerketan nondik nora ze aztertu behar den, ze egitura izango duen azterketa honek? Proposamen bat egin daukagu, eta bueno, gu lankidetzan nahiko genuke klusterarekin, eta pixkat aberastea, datuak orain klusterra dauzka, ez klusterrak oso aztertuta dauzka, eta horiek elkarbanatzea hortik hasiko gineke. Hor datu asko daude, beraiek ezagutzen dituzten datuk, orduan elkarlan batetik eraiki beharko litzeke dudik gabe, irakurketa hortan beraien laguntza ere beharko litzeke. Oso ondo, interesgarria, egiten baldin bada, ikerketa zalantzarik gabe, eta kalean goazenean konturatuko gara orain hemen aipatu dituzuen hainbat gauza, izan ere gure egunerokoan daude honezkero, eta kasik konturatu gabe akaso bizi ditugu, ez da? Bai, aitzaren bizitza egiten dugu, ez gara askotan konturatzen zenbait faktore, inguruko faktorek eragiten digun gure eguneroko erabakietan, baina modu berdinen ere kontzientzia hartu behar dugu gure eguneroko erabakiek ere espazioa eta aldatzen dutela. Ez orduan, kontzientzia hori hartzea uste interesgarria dela. Oso ondo, Irati Otamendi eta Koldo Telleria, mila esker, bisitarengatik egingo dugu jarraipena, ikerketa horrek aurrera egiten duen, eta nahi duzuenen arte. Mila esker.